zuekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erroke jauna. Jaiko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoi. Hoi Jaiko zuri beti errukitzea eta barkatzea dagokizu. Mundu hontatik zugana deitu duzun Feliziano zure sarbitzariarentzat apalki eskatzen dizugu. Zugan itxaron eta sinetsi duen ezkero eraman dezazula egiazkoa berrira eta goza dezala betiko zoriona. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, Jaiko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Joven liburuki. Jove honela esan zuen, ai idazikiak balira nere izak. Ai liburu batean jarriak baleude, burdinezko eztenez berurean, eta betirako ezarriak harrian. Nik badaki nere salbatzailea bizi dela, eta azkenean zutituko dela lurraren gainean. Nere larrua galdu ondoren, haraginik gabe ikusiko dut Jaikoa, nerone ikusiko dut, eta ez beste. Jaunak, esana? Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Eguerdi inguru zen, eta lurralde ura guztia ilunpetan gelditu zen, arratsalde erdi arte. Eguzkia ilundu zen, eta jauretxeko oialaz erdiri egin zen, eta Jesusek deadarra handiz honela esan zuen. Aita, zure eskuetan uzten dut nire espiritua. Eta hori esan da, azken arnasa eman zuen. Orduan, batzarreko bat, Jose zeritzana, gizon on eta zintzoa, Pilatorengana joan zen, Jesusen gorputza eskatzera. Jaitsi zuen gurutzetik, eta izara batean dituta, lehen inor ehortzi gabeko arkaitz hilobian ipini zuen. Jaunak esana.
Heriotza gauza jakina da. Denok dakigu ez gerala mundu hontan betiko gelditzeko jaio. Baizik eta lehenago edo beranduago mundu hau utzi beharko degula. Errealitate hori ukaezina da. Eta denok garbi daukagu. Egia da askotan gure eguneroko bizitzan, batez ere gure bizitza moderno, azkar dijoa honetan, batzutan ez diogula erreparatzen errealitate horri, eta egia da ez degula erabat hortan pensatzen ibili behar, baino tarteka heriotzak esnarazi bezala egiten gaitu eta gogorazten digu gure izaera nolakoa den. Hilkorrak erala, ez gaudela mundu hontan betiko. Horrek ere gogorazten digu kontutan eduki behar degula mundu hontan gabiltzan bitartean gu nor geran, zer geran, nondik gatozen eta nora goazen. Errealitate guzti horiek gogoan izan behar ditugu, esan genezake jakinda noruz goazen, benetan bidea zein den asma dezagun. Jesusek esan digu evangeliotan bera dela gure bidea. Gainera esan digu gure egia eta gure bizia bera dela. Horregatik bere heriotzak eta batez ere bere piztuerak itxaropena eman nahi digu. Gogorazi nahi digu Jesusek heriotzak ez duela azkeneko izan. Ez dela pertsona erabat suntsitzen edo desagertzen. Ez dela dena bukatzen. Baizik eta beste modu batera bizi dela, ez guk nahi genduten modura, baina pertsona hori hor dagoela ere. Hori gogorazten digu Jesusek. Eta are gehiago beti gogoraziz jangoikoaren errukia. Jangoikoak maite gaituela, ezagutzen gaituela, gurekin dagoela, gure hartzaiona dela, eta horrek ere konfiantza sorrarazi nahi du gure bihotzetan. Jesusek hoixe nahi du, heriotzaren aurrean, beti errealitate gogorra eta tristea baita, baina ez dezagula errealitate hori ahaztu. Jangoikoak eginak gerala, ez gerala kasualitate huts bat besterik gabe, baizik eta gure bizitzak baduela esan nahi bat, eta badegula helburu bat. Eta helburu horretan, lehen edo berandugo, jangoikoaren presentziara aiatuko gerala. Eta jangoiko horrek maite gaituela. Horregatik, presentzia horrek ez digu, edo ez liguke behintzat, ikararik edo angustiarik sentiarazi behar, konfiantza baizik, maite gaituen aita bat delako jangoikoa. Gaurkoan, Feliziano despeditzen ari gera. Esan genezake gure parrokiarentzako instituzio bat izan dutela Feliziano. Ikaragarri lagundu du bertan, beti egondu da gure parrokia maitatuz, parrokia zainduz, fedeari eutsiz, oso garai ezberdinetan, baina beti hemen egondu da azken arte. Eta hori guretzako ejemplu ederra da, denontzako ikustea bere fedeari, bere konbikzioei nola eutsi izan dien Feliziano. Adoraziokoa hemen ere kantatzen zuen, bere ahots hori jangoikoaren sarbitzurako erabiliz baita ere hainbeste gauzetan lagundu izan digu, eta baita ere jakina famili mailan, herri mailan, guzti horrengatik, berak egindako lan guztiengatik bakoitzak bere gure bihotzetan izango ditugu, berekiko ditugun oroitzapenak. Eta gauza ederra da bihotzean gordetzea gurekin bizitza konpartitu izan duten pertsonen oroitzapena. Beti eduki behar ditugu bihotzean, haietaz akordatzea, gauza ederra da, gauza mesedegarria da. Eta guretzako, sinistunontzako, haien alde ere erregutzea. Gaurko honetan hori egiten ari gera, gure hildakoaren alde erregutu. Jangoikoari eta berari eskerrak eman bere bizitzarengatik eta familiari ere gure gertutasuna
gure maitasuna agertzen ari gera hemen egonda. Le pedimos al buen Dios, al buen pastor, que le dé el descanso eterno a nuestro hermano Feliciano, que le dé la felicidad absoluta, completa, estando junto a él, y que le dé también la paz, siempre con la esperanza de la resurrección, y que desde allí, estando en el cielo, acogido por la misericordia y la bondad de nuestro Dios, de nuestro buen pastor, él pueda seguir intercediendo por nosotros. Eska dezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartu, gure otoitzak asko dezake, harenarekin elkartu. Entzun aita honak bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
zerbitzariaren salbamenerako eskaintzen dizugu opari gai hau, eta zure bihotzonari eskatzen, zure semea salbatzaile gupidatsua dela, sinetsi zuen honek, aurki dezala orain epaile errukitsua, errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Jauna zuekin. Bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera, denen alde hilda, gu guztiok betiko hilez daitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi daitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu da santu ogiako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Sinismenaren misterioa. Biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu behituzulako,
Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin ditzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure izan. Eramaztu maitasun osora Francisco gure ikasantorekin, Francisco gure dozenarekin, eta gizizon guztekin batean. Oro bat izango gogoan jauna, mundu honetatzi zuregan eraman duzun Feliziano zure zerbitzaria. Eriotzean zure semearekin bat egin den hau, izperan ere berarekin bat izan da. Era berean izango gogoan jauna, izteko itxaropenean joan diren gure semidiak eta hildako guztiak gure familietako baita ere gurasoak Rufino eta Sebastiana eta familietako hildako guztiak arretzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren guzti horretiko bizitza eritxe dezagun zangoikoaren anomalia doazoarekin, Alenzena Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin, San Pedro Herriko Zaintariarekin, San Miguel, eta gizalde guztietan zure dizuri izaten Santuekin. Haien batean horrek zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zundia eta jangoikoan guzti hori, Espiritu Santuarekin batean, Jose eta aintza guztian, gizalditan gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bitur gabe esaten zaguz. Gure aita, zerueta, zerana, sartu izan begin, zure izena, etorregin, zure Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiaren eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure samada apostoluei pakea guzten dizuen nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizela, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea ekarri.
Gauza hona munduko bekatuak entzen duena zorion zuak jaunaren maila deituak.
familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honea etorri zeraten guztioi. Familiari, une familia hauetan zuen gertutasuna agertzera, Feliziano gure senideari azken agurra egitera eta jangoikoari bere arimaren alde erregutzera. Muchas gracias en nombre de la familia, en nombre de la parroquia, a todos los que habéis acudido hoy aquí a acompañar a la familia en estos momentos de dolor, a despedir a nuestro hermano Feliciano y a rezarle a Dios por el eterno descanso de su alma. El novenario de misas en sufragio de su alma dará comienzo el viernes en la ermita de Santa Cruz. Eta orain bukatu aurretik azken erresponsoa egin dezagun. Gugatik irzinena senide honen partez bere fedeagatik maite duzulako eskertzen zaitu maite duzulako eskertzen zaitu senide honen alde Kyrie eleison, Christ eleison, Kyrie eleison, gure aita.
Jainko jauna, zure semeak bere gorputz santuaren sakramentua utzi digu bideko janari. Egizun, zure ongi naiz, Feliziano gure senidea, sakramentu honen bidez, irits dadila Kristoren betiereko mahai berera. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin, berika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean.